Bai, Espri gobernutik ateratzen ditugun programak gehien bat hiru atal nagusitan desberdindu alditzu. Alde batetik nazioartekotzeekin zerikusi izan dutenak, enpresen esportazio kopuruaren arabera edo tamainaren arabera ba, programa desberdinak ditugu herrialde desberdinetan. Bestalde oso garrantzitsua da promozio ekonomikoa eta ekintzailetasunari lotutako programak ekintzaileen fase desberdinetan ematen zaizkien diru laguntzak beraien ezaugarrien arabera ere. Eta gero, azkenengo taldea oso garrantzitsuena da teknologia eta berrikuntzakin duena. Eta hemen gure Basque Industry 4.0 proiektuaren inguruan sar ditzakegu. 160 milioi inguruko laguntzak dira, eta bertan, esan duan modunan, teknologia desberdinak, ala nola ziberseguritatea eta beste batzuei laguntzen diegun. Esprik antolatuko dituen eventuen inguruan, garrantzitsua esatea, edo azpimarratzea behintzat, enpresek beraien lau pareten barruan egiten duten aratago ahortik kanpo bai Euskadi mailan edo bai atzerrian egiten ditugun ekintzak. Eta hor bai desberdindu genitzazke alde batetik bertan Euskadin egiten direnak eta hor intergunen nazioartekotzeekin zerikusia duen feria eta gero bestalde ere oso azaroaren lehenengo astean egingo dugun gure 4.0arekin zerikusia duen feria handi bat non aurreko urteetan ospatu dugun Basque Industry 4.0 Cyber Security Day ekitaldiarekin elkartuko den. Bi egunetan izango dira eta espero dugu bisitari kopuru handi bat izatea. Bestalde, be oso garrantzitsua da lehen esan dudan moduan atxerrian egiten diren feriak eta horregaitik bai desberdindu nahi genituzke alde batetik herrialdeen arabera, Euskadik bere lehentasuna baititu herrialdeekiko, eta bestaldere teknologia edo sektoren arabera. Horregaitik, esan genezake Alemanian lau feria ditzuguna, garrantzitsuena Hannover Messe, eta EMO makina herramentarekin zerikusia duena, Munitzen be logistikarekin erlazioa duena, eta Düsseldorren osasun sektorearekin. Hortaz aparte, Frantzian munduko aeronautika ferari garrantzitsuena, Le Bourget, Brenon Txekian feria bat, eta gero Eskozian ere offshore energiko feria garrantzitsu batean. 15 hilabeteko jarduera eta gero zibersegurtasunaren inguruan egindako lanaz oso harro eta pozik gaudela esan genezake arrazoi desberdinengatik. Lehenbizi esan, orain dela urte bat gutxi gorabehera helburu jakin bat ezarri genuen, eta hori izan mundu mailan Euskadi zibersegurtasunean erreferente izatea. Eta alde horretatik pauso oso garrantzitsuak egin dira, Europa mailan ezagutzen gaituzte urte terdiko jarduna eta gero, gure zibersegurtasun zentroa FIRST moduan izendatua izan da. Hortaz aparte, EXO, Europako zibersegurtasun organizazioan ere garrantzi handiko postuak lortu ditugu. Eta gero bestalde ere, aipatzekoa da Euskadin enpresekin egindakoa. Bai ofertan, hau da, enpresa ekintzaileekin gehien bat egindako lana, enpresa berria sortzerako orduan eta existitzen zirenei ere laguntzak emanez, eta bestalde, zibersegurtasun zerbitzuen erabiltzaileekin. Lotura bat egin dugu bi mundu hauekin, bai startupak zerbitzu hornitzaileekin eta gero zerbitzu erabiltzaileekin, eta ekosistema oso garrantzitsu bat lortu dugu, eta kanpotik pertsona ezberdinak etorri direnean argi ikusi dute, hemen indako lana ona dela eta badagoela gauza asko mundu edo zibersegurtasun arlo honetan. Euskal enpresek beraurran dituzen erronkan nagusiena nire iritziz behintzat malgutasuna edo fleksibilitatea da. Zer esan nahi dugun horrekin, azkenean gaur egun oso errez aldatzen den mundu batean bizi garela. Ez da lehen gertatzen moduan gutxienez 4-5 urteetan enprese guztiek bazekiten gutxi gorabehera zer herrialdeetan izango zuten aukera asko. Gaur egun urte batetik bestera eta gehien bat arazo geopolitikoengatik, bai Errusian, Brasilen, Estatu Batuetan, munduko leku askotan ikusten ari gara industria
industria alde batetik bestera mugitzen dira. Horrek azkenean eskatzen du edo behartzen du, ba, enpresak gero eta malguagoak izatea, bai produktu aldetik, bai merkatu aldetik, eta baita ere produzitzeko modu aldetik.